zaizu alaba maitia? Hasteko logalea daukat, gero aspertzen naizelako eta azkenik nire idea barre egiten dutelako. Badakizu zer esan dizudan, joan behar zarela, lehenengo arrazoia, zure eginkizuna delako, bigarrena 35 urte dituzulako, eta hirugarrena eskolako zuzendaria zarelako, hombre! Rosquilla, bat naiz! Rosquilla, bat naiz! Mediko jauna arazo bat daukat, nituzkerrak ez dutu zainik. Baina, hori ez da posible. Bueno, bote bat oraintxe bertan. Buf, hori oso larria da. Ebakuntza bat egin beharko dizugu. Ipurdean? Ez, emakume, sudurrean. Mercedes, ekarri bestean. Bai, oraintxe bertan. Mercedes, ekarri bestean. Bai, oraintxe bertan. Aixu, Mercedes, ekarri bestean. Bai, oraintxe bertan. Baina zenbatean